Eta gaurkoan kolaboratzaile batekin egoteko aukera izanen dugu, Mikel Bezunartea, Iratxe Nafarroako kontsumitzaileen elkarte. Arratsaldeon eta ongi etorri, Mikel. Eta zuei ere. Bueno, konta iguzu, pil-pilean dauden gai batzuk landuko ditugu gaurkoan. Hasteko Banco Popular eta Banco Santander. Antza denez, Banco Santanderrek euro batengatik erosi zuen, Banco Popular, eta horretan Nafar deixente egon ziren, hortxe erdian, eragin ziren behintzat, eragin die. Bai, alde batetik kliente xumia, bere dirua kontu batean zutenak, eta gero bertzalde batetik akzioak edo bertzelako produktuak bat zituztenak, ez da? Egoera diferentetan daude, batzuk eta bertzeak, baina harrotuko zinake, jakinen bazinoz zenbat jende akzioak bat zituen, eta zenbat jende bere dirua arriskuan duen, ez da? Izan ere, guk ikusten duguna iratxeti da, banku eta aurrezki kutxek produktu horiek, akzioak eta bonok eta alako produktuak eta eskaintzen dizkiotela jendeai. Jendeak ere aixe erosten dituela, eta baina direla produktuak arriskoa dutenak, eta egiten kontsumitzaile elkarta bezala ez dugu arrasonki ikusten produktu horiek jende xumei eskaintzea ze erran bezala arriskoa baute, eta jende normalak karrikako jendea, jende xumea ez du hortaz ulertzen, ez dakit non ari den dirua sartzen, baina hori da errealitate bat, eta horri gaurre inbartzaio orain. Bankutatik diru pixket horrezten duenei berela ditzen diote, ez denek, ez banku guziek, baina ditzen diote lako produktak eta lako gauza saltzeko, errentagarritasuna handiago izanen dutelakoan, eta gero jendeare batzutan diru gehiago nahi, eta gehiago nahi, eta orduan hortara jotzen du, eta gero gertatzen direlako gauzak, ez da? Alde horretatik bi egoera desberdin daude, ez? Erosketa hau eta gero. Bai, popularrak itxi du, eta dirua batzuena, hor badago fondo de garantía de depósitos de entidades de crédito delakoak, eta honek bermatzen du 1.000 euro arteko dirua, ez da? Horren kontu bat baduena, kontu korrente bat baduena bankuan, erreziboak bideratzeko eta hor dirua sartzeko, baina diru niz ez duena, horrek bere dirua bermatua du eta horrek errekuperatuko du digabe. Berriz, legeak erraten duelako diru kopuru hori bermatua dagoela, ez da? Banku bakoitzeko batek kontu bat eta diru hori bermatua du. Berriz, akzioak edo bonoak edo menpeko zorra erosi duen jendeak hori ez dago bermatuta, eta horrek orain ikusten, jende hori ikusten ari da bere dirua galtzeko arrisko handia baduela. Printzipioz, jende arrantzaiona da, bere dirua galdu duela. Gero atera dena da, hor popularrak akzio zabaltze prozesu bat garatu zuela, eta hortan informazio okerra eman zuela, eta hori erraten ari dire, eta gero horren gaineko kontrola egiten duen erakundea eta behar bezalako kontrolik ez zuela egin, hori dena hortartean dago, eta orduan erreklamatu nahi duena edo diru berreskuratzen saiatuko denak bide hortatik jo behar du. Orduan alde batetik errekurso bat aurkeztu da administrazioko entidade horren front deitzen den entidadeen aurrean planteatuta errekurso hortan behar bezalako kontrolik etzela egon eta eman zen argi bideo eta okerra izan zela, eta gero eta begiratzen ari da aukera epaitegitara jotzeko, eta hor epaileek gero eran beharko dute
ala izan zen, eta jende horrek dirui berreskuratzeko aukera izanen duen, edo ez. Baina, gero, bertzalde batetik ni irakurri dutenen arabera, Santanderrek zenbait klientei eta diru bat itzuliko die edo bermatuko die, baina, betire, kliente multzo zehatz bati ez denei, eta baldintza batzu betetzen baldin badire, baina, hor dago afera. Iratxera azken egunotan jende polikillo du, erran bezala badago jende desente erran dezagon akzioak edo bonoak edo menpeko zorra bazuena, eta orduan guri tokatzen zaigu reklamazio horiek bideratzea. Erran bezala, ekainan 30an akitu zen EPEA errekurso administratibori aurkezteko, baina gero zabalduko da aukera epaitegitara jotzeko. Bakarra begiratu behar da ongi ze informazio ateratzen den, zer dagoen, horrek gastu batzuk izanen ditu jendean dako, eta orduan ongi begiratu behar da hori erreklamazio bideragarria den, ez da. Beraz, uste dugun jendea baino gehiago dago, ez? Bere diru arriskuan izan dezakena. Bai, ni erran bezala, ni enuen uste inbertze kaltetu izan zirenik, baina ikusita azken egunetan zenbat jende jo duen iratxera, horreten alda, jende kopuru politia badagoela. Ez bertzea gauzetan izaten den adinako kopurua, baina badago jende esente kaltetu dena bai. Ikusika ez agertatzen den honekin, ez? Bai. Bestalde, Pil-Pilean dagoen beste gai bat zoru klausula dugu eta gainera albisteren bateo jakin duzu, ez? Honen inguruan. Bai, da gai bat Pil-Pilean dagoena aspalditik, dakizunez, hemen behin baino gehiagotan aipatu dugu, baina beti saiatzen gara azken berri ematen ez da. Eta, erranen dugu, zoru klausula idaukinez, erranen dugu, hain berriki adibidez iratxe demanda kolektiba bat irabazi duela, demanda kolektiba hortan 8 lagunek parte hartu zuten, edo zirela demandanteak, eta horiek, 8 lagun horiek diru guzie berreskuratu dutela, ez da. Gero erranen dugu, berriki iratxe banku batekin eta akordio bat itxi duela, eta akordio horri esker, 78 lagunek gaizki kobratutakoa berreskuratu dutela ere bai. Baina, dakizun bezala, bertze berrikuntza bat ere badago, importante arras dena, eta hau da, Nafarroan ere atera dira sententzia batzuk erraten dutenak, zoru klausula izanik bankuakin gero akordio bat firmatu dutenek ere aukera badutela reklamatzeko. Izan ere, zenbat bankuk ikusita bere kliente zoru klausula bat zutela eta epaitegira joan eta dirori berreskuratuko zutela, nahiko modu txusien, klientei akordio batzuk firmatzeko eman zieten, akordio horietan agertzen zen klausula bat reklamatzariuko egiten ziona, eta, epaiek erran dute, zoru klausuloi baliogabea baldin bada, gerora firmatutako akordioiek ere baliogabea direla, eta, sententzioi nahiko garantzia handikoa da, ze badago jende honitz akordioiek firmatu dituena, eta horiei aukera ematen zaie reklamatzeko. Eta ez dute izango bidea moztuta, ez? Hori da, jende honiz alde batera edo bazar gelditu ziren erreklamazio daukenen, erreklamazioak egiten genituelik bankoak beti erantzuten zuen akordiori firmatuta dirua ez zutela bueltatuko. Erran bezala, batzuek epaitegitara jo zuten, eta epaitegitan arrazoi eman zaie, orduan
aukera zabaldu zaie horiek denei. Eta dire, 100 lagun akordio horiek firmatu dituztenak, orduan epai horiek edo sententzia horiek garrantzia handikoa dire jende horrendako ez da. Baina, erran dugu bertzalde batetik eta zoru klausulei dagokionez, dakizunez, urtarriatik martxan da prozedura bat gobernuak ezarri zuena, prozedura horri jarraitu zari gara guk gure reklamazioak egiten. Gauza nahiko mantxo daie, bankuak poliki ari dire erantzuten, batzutan onartzen dute reklamazioa eta diru guzia bueltatzen dute. Bertze batzutan berriz diru guzia ez, baizik egiten dute eskaintza bat, diru osoa berean hartzen ez duena. Guk hartu dugu perito bat, eskaintza horiek begiratzeko, kusteko inden kalkulua eta zuzena den, eta zuzena bada, baiezko ematen dugu, ez bada zuzena orduan reklamatzen dugu, eta bankoa ez bada presagertzen diru guzia hiltzultzeko, orduan demandan bidez, demanda bat prestatu eta epaitegitara jo beharko dugu ez da, hori iratxe egiten ari dena. Horiek dira berrikuntzak, zoru klausulan inguruan, eta nik uste dut kontuan hartzekoa direla denak eta hoxe. Nafarroaren kasuan ere zoru klausularen kontu honek eragin dio jende askori, ez? Bai, guk jada nik uste dut 8.000 lagunen erreklamazioak hartu ditugula, hau niz badire, baina horren bezala, jendetza da, luze jo du gai honek, hasi 2013an, lehenago hasi ginen erreklamatzen, 2017an gaude, lehenbiziko sententziakoen ateratzen ari dire, zer da, arrun mantxo jo du gai honek, hortartean epaiek egon dire goren epaitegi gorenak erraten zuenen esperoan, gero Europatik ez sententzia etortzen zen horren esperoan, hola gertatu da, eta orain ari gara argia ikusten. Ze alde batetik Nafarroko epaiek eta bere lehenbiziko sententziak ematen ari dire, eta gero bertzetik ere urtarrian eta prozedura berri hori martxan denez geroztik, gauzak arindu dire bizket, eta kasu hauniz konpontzen ari dire, bankutara bakarta bat bialita. Orduan, orain hasi gara argia ikusten. Ez, pixka bat. Gu bezala kaltetu doike. Oso, bukatzeko ere hipoteka gastuen inguruan zer badugu aipatzeko? Hor ere, errenen dugu, kaltetu hauniz badirela, banku eta aurrezki kutxa denek hipoteka prestamotan sartzen zutela klausula bat konsumitzele edo prestamo hartzen zuena gastu guziek ordaintzera behartzen zuena, eta hori dela ez da gaidan dagoen klausula bat, dakizunez, atera dela sententziak gorenak emandakoa eta gero tokian tokiko auzitegik emandakoak ere atera direla. Sententzia horiek erraten dutela batzutan bankoak gastu guziek ordaindu behar ditula, bertze batzutan batzuk baita bertze batzuk ez. Baina kasu guzietan konsumitzaileak errekuperatzen du diru puska bat. Zer gastu dire horiek, hemen aipatu ginen, baina ziren notarioan gastuak, registroanak, haziendanak, gestoriana, tasazioanak, gastu guziak erreklamatzen dire. Eta hortan gaude, kasuntan ere kaltetu honiz badaude Nafarroan, hipoteka induten denek. Hipoteka induten denek, eta jendea, nik uste dut, gertatu dena gertatuta, jendea nahiko aserra dagoela bankoekin, eta jendea nahiko presa agertu da hori erreklamatzeko, ez da, eta hortan gaude. Hala ere honezonean bankoek ez dute dirua bueltatzen, hau da, gu bankoei erreklamatzen diogu, bankoek erantzuten dute, batek diru zati bat itzultzen du,
ez bertzek, ze bertze guziek errante ez, deus ere ez dutela bultatuko, eta orduan tanaita ez, epaitegira jo barko du jendea, eta hortako iratxe pentsatua du orkestea iraila urrialdera, demanda kolektiba bat, eta hor sartzea jende guzia, klausula guziek, eta tira, galdetu epaileia klausula horiek abusiua diren, edo ez diren, eta baldin badire, baliogabetzeko eskatu, eta gero, zigortzea bankoa, diru hori bueltatzea ez da. Horrelako kasuetan demanda kolektiboek laguntzen dute, gehiago? Demanda kolektiba hori da, banaka erreklamatzen alda, taldeka erreklamatzen alda, taldeka hainezkero merkeago aterako zaio jendai, eta horregatik bilatu dugu bideoi. Eta da modu bat ere, sartzeko demanda batean, klausula uniz, bankoa uniz, eta demanda klase bat, hori dena albideratzen duena. Izan ere, aipatzen duzu moduan, hipoteka guztiei eragiten dien zerbait baldin bada, jende asko sartuko da hemen barruan. Etxe bat erosi duen mundu guztia, Zoru klausula kaltetu duen jende hauniz baldin bada, are gehiago gastoiek ordaindu dutena. Gertatzen dena ere bai da, zoru klausulan ondorioz gaizki ordaindutakoa hauniz dela, hor 8.000, 10.000 euro edo zeinek ordaindu baretzuena. Berriz eta gastoi daukionez, reklamazioak izaten dire 300, 400 eta 2.000 euro artekoak, 3.000 euro artekoak normalean, ordan diru kopuru reklamatzen dena ez da handia. Ordan badago jendea erreklamatzen ez duena, gaizki ordaindutakoa hauniz ez delako. Baina, denetai badago. Guk ikusten dugu, 300 euro reklamatzen duen jendea badagola, eta ikusten dugu ere bai, badagoela jendea, hori diru gutxi iruditu eta reklamatzen ez duena. Dena den garrantzitsuena beti izaten da informatzea, jakitea ez, eta gauzak argitzea. Bai, hortan saiatzen gara bai. Oso, Mikelo, mila esker, xaloa telebistan izatagatik eta moizan. Gero arte.